Gaur Berango eta Getxoko zinegotzio batu gara, hemen Mimenagan, proposamen bat egiteko. Mimenagako padura berreskuratu nahi dugu. Gaur egun, porlanez betea dago, naiz eta uholdeak sortzeko arriskuan egon. Gure proposamena bestelakoa da, natura eremu bat, arnazgune bat sortzea. En estos momentos esto es un espacio degradado y se quiere construir en aras de un urbanismo que está llenando nuestro pueblo de viviendas. Habrá que recordar también que el urbanismo incluye zonas verdes y esta es nuestra propuesta, crear aquí una zona verde. De proposamena parke natural bat sortzea da. Horretarako bertoko basoa landatuko genuke eta putzuak sortu. Putzu hoiek saihestuko lukete uholdeak gertatzea. Uste dugu hirigintza egiteko beste modua dagoela. Horregaitik, Mimenaga ekologikoki berreskuratzea proposatzen dugu.